badagokio. Honen buruz, zer den? Bozketako dut aldeko botoak. Hau batez onartuta. Bigarrengo puntun, udaltzaingoaren oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratuen kudeaketa materialaren gomendioari buruzko hitzarmenaren onespena. Azkeneko komizizun komentamendu bezalaxe, dakarrego hitzarmen bat, Euskal Akademisekin, Lanbideetako polizia eta Lanbideetako Euskal Akademisekin sinatzeko, hirugarren urtie dauten hautaketa prozesu eikea zein dinak, bateratue eikea prestaundana, eta hauten, eskutixe bi plaza eta igual hirugarrenean ampliatzi ongoana, hautaketa prozesu hortan sartzie proposatzen. Horrekin, udaleko baliabideetaren itxusebiltzeie eta prozesue arintzeko eta udaleko langiletzakotare errazteko. Izan behar dugu hemen, firmau egula beste hitzarmen bat, faltan egin duzenin aldi bateako ekartzeko, eta gai izatez eden bertatiken hitzarmen hori zinaute, baitek gukin berri nula esforzo bat, plaza goxek aldan azkarren betetzeko, eta azkarren alditzeko modu da, behagoekin bateatu edo, hautaketa prozesu bateratu bat. Gu aspektu medizuen artean, aspalditxotik aldaketa asko egon dira eta gure ustez horrek ez du errazten herritarren ganako oblikazioa. Badirudi arazoa ez dela gure herriko soilik eta herri askotan daudela agente protsak betetzeko arazoa. Gaur egun azterketak herri askotan egiten dira eta agenteak, nahiz eta badakiten herri horretan ez dutela lan egin nahi, azterketa egiten saiatzen dira, aurrerantzean nahiago luketen herrietara joateko asmoz. Hau da, askoitian Bizkaiari datozen agentea baditugu normalena ahal dutenean beren herrietara hurbiltzea litzatekeela. Hitzarmen honek badirudi akats hau zertxo bait ekiditeko balioko lukeela eta gure udaletxean lankarga bat gutxiago izango genukeela, inongo baterika da. Beraz, hitzarmenaren helburu hau iruditzen zaigu eta gure aldeko bozka. Eskerrik asko bozketan aldeko botoak. Batez onartuta. Hirugarrengo puntuak, Borroberri Gesellen. Borroberri Gesellenen eskaera SSTA edo subsidiarioki ofiziozko berriz usteari buruzkoa. Badakuzte, enpresa honek udaletxekin zorratu duzkela azkanetik, eta zorroxea gestionatzen egia, hitzarmen bat zinago diputazioekin, enpresen izanez dauden higiezinek enkantea atatzeko eta prozesu hortan daude, baina tarte hortan eskaera desberdinak egin ditu eta kasu honetan plenuei dagokixo txosten juridikoen da beharek egindako eskaria ez onartzeko, baina plenuei dagokixo kasu honetan hori martziek eta hoxe plenuk ez onartziek behar hindu eskari gala azaroak 20ko orduan hartu zen erabakixe, gobernu lokalak hartu zuen erabakixe, hori atzea botatzi eskatzen zuen, eta ez ezak izan. Kasu horretan, du beti eman hori erantzuna. Udaletxeari, norbaitek diru bat zor badio, eta zor hori kitatzeko ahalmena badu, denok egin beharko nukeen bezala, horrein bezala. Eskerrik asko. Ditamena da, inadmitio eta segurituta, aldeko botoak. Hau batez onartuta. Nagoareko zerrendan baunun araberan, udal langile eta korporazioko kideen 2009ko ordainsarien igoeran ermestena, zengo momentu, Iraiz Otainok, EH Bildu, izenik, aurkeztu du, enzakin bat, eta uste danak eskutan hartu zutela.
Bestalde, emendakin honen helburue, aurreko emendakin batzuk bezala, soldatak igoerie, bakarrik udalagilei aplikatzeko eskatzeko da, eta korporazioko kidei ez aplikatze ehuneko 2,5%ko igoera. Iruditzen zaigu korporazioko kide hauek lehenengo momentutik nahiko soldatak kobratzen zirela, hori nahiko altu iruditzen zigun, eta ongi altu iruditzen zaigu lagurutin 4.000 euro pasa isozie soldata hori. Bale, eskarrik asko honen buruz. Bai, zuen. Bai, nik prestatzen dagoena egin dizuet, horrekin batea horre pixkat, eta bizu behartana amerikintzen hona eta giretzi erantzun bateratu bateko. Bizitzeko kostu igotzearekin bat, ordainsaria igotzeare bidezkoa iruditzen zaigu, bai ugaratxe honetan, baita beste edozein dugita ere. Dena den politikoren ordainsaria dagozteko beldurra dugula dirudi, behin eta berriz egiten baitugu denak artean eztabaidatzeko eta dagozteko konbitea, eta ez dugu inor baizkorik eman. Lehen da bizi, eskuitea bezalako, garri batean, zenbat politikari bidatu behar ditugun erabatik beharko genuke eta ondoren bakoitzaren ordainsaria finkatu. Legealdi hasieratik hitz egiteko izena zen genuen, hau da, legealdi honetan denok adostutako ordainsaria jasotzea, lortzera, iristeko ahalegina egin behar genuela. Badirudi estrategia duzuela eztabaida hau abiatu nahi, ez duzu ezer erantzun. Legealdi horrela pasada eta aurreko legealdian berdina gerta ez dadin, oraindik aukeran daude batzorderen batean gaia sakontzeko. Oraingo ordainsariak eudelek markatutako gehiengoak, topeak dira eta ez eta behar bada beste gai askotan bezala, beste tateok eudeleko kide zareten heinean bertan esaten dena ongi deritzozula. Guri gehiagitxo iruditzen zaigu Azkoitiko alkateak 70.000 eurotik gora kobratzea eta 55.000 eurotik hasi eta 70.000 euro arte hitz egiteko beta badagoela eta tarteko zifra bat ere soldatak dutzat hartuko genuke gure. Eudelek ez dakigu zer tarte markatzen duen eta gurearekin ados ez bazadute, eudelek dioena ere eztabaidatzeko prest egongo gineteke. Eudelek ez gaitu izaten markatzen duenaren topea kobratu behar denik nahi eta nahiz. Beraz, eztabaida hau bideratzen ez dugun bitartean, ezin diogu politikarien soldatei baiezkorik eman, eta hori horrela, puntu honetan, udaletxeko langile denen bozketa bateratua egitera derrigortzen gaituzuenez, gu hasten ditugu duela. Dena batea botatu behar dima, eta beste bada. Eskerrik asko. Bai, nik lehenengo eta behin izan dizuten, hiruaren abixe dela, soldatei goera hori dakartzeuna. Zorionez, urte askotan egon die kongelaute, funtzionazio soldatak, eta 2008 nintzen aurkegia lehenengo aldiz izatzen. Orduan, inortzen zer ezan, eta normal planteo zan egoerie, gehiago izan da ez politikuna eta ez bestina diferentzia horretzan etzan inungo zehikion, eta orduan, banok onartu genduen, inungo zehiten. Biharren gurtin, jazira. Azizan, jaren gurtin berandutxo ginen, azarun urriko pleno zan, eta gai honek orkuntzun, eta horren erakin ezatu zen. Gure proposamena da, hau bixen batea bozkatzien, eta lehen gurtin egin bizela, eta ditzen, oin berdente kriterizioa edo berko dukenik, eta beste dara isotzezako bezalaxe, gure sobratak eta isotzea. Biharren puntu da okizun, eta zure erantzunez guzko batin, izango dugu eta komisizun erantzun dizu. Ez dakitela, eta nire beratik ditzen dizut, ez dakitela korporazio honek izen bara duguruko korporazio sartu berdun kidien soldatak onartu berditu. Gano dakiu, taldien osatzeko ze zailtasun dauden. Eta izabetik izaten, izen iberdeula, ez tabeira hori berdeula, gure ikuspuntu esaten egea, gure proposamen bat negainan ez dezu ekartzen. Nola ezen lehiken, nola ez lehiken. Gure proposamena garbi daukegu eta da, eungelen, eta maksimuk izan berbali noe, bakazu batzutan maksimuk izan berdebe. Beste kasu batzutan diez, zartzena jartzen kondizio bezala lehen kobratzen berdine kobratzen. Hori batzutan egin da, eta ez da inungo problemaik egon. Beste kasu batzutan igual, eungeleko maksimuk. Markau berdie, segun zen jende da, aurkezteana, o izendana aukera hori. Etzak iruditzen, gure korporazio honi da, urrena zartu berdu nahi, limitazie eta jartzie establezitzie soldata batzuk
Eta igual, limitatzen egia, jende bat aurkeztu leikena, ez aurkeztea, limite batzuk daudelako. Orduan, flexibilidade hori da, eudelen tablatan zartu dira kasu honetan, eta eudelekin daude, eta guri da momentu behintzen horrekin kuti. Eskerrik asko. Ez dakit jamendak inoen, araberan menizu montegu eta gero debateik daudrea inabetun. Debati elduen komisioetan mandataz, ez nuke nahi debatik zartzen, mendakinek proposatu defendidu du, zera malean egokido eskubidea esateko zerbentzazioan eta esateko izten ondanik bestela luzitzeko ez dakit. Zauz esateko guztu maizu eta bosketa komitzeko. Nik aldari esan ditu bere gantzeko guztu eta guk legabiek hasieran ez nio zarrean lehenko guztia, orduan ez gendula 6 hartu, ez zula sartu mendakini, gure aldi hasieratik igura zen nahiakin, itzien behar deula, eta dagoen argintzen behar. Nagatik uste, gure bertan, datorren azkin bertan, jarri gaixia, eta ez da hori dago nahi uste nio. Neu jarri bine bezala, hau? Ez que komisioetan itzien dira, berat esan, behin ez di aurkai bat, hainbatin gai bat atadanin isildu azien, berat esan. Eta nik ez diatukatzen hori aziratik enezpekarik esan, por supuesto esan dela, baina oin abstenitzie lehen gortin alde botago bani, politikunari iso intzanin, osea, ezke lehen gorteko berdin ezakarrea, eta lehen gortin alde botago ban, oktubre no noiembre, orduan ez zanuan, ez da baidatzen nahi bala, baina soldata egori hau eta isoan, oin aurten azteri, bakoitzik dituziko zein. Lehen gortin, ez autonominen, landili ez zeratean ditu, orten gulia, ganez egoela ikide, aztenio, eta horre modu behar kontrol da baina, alduzan zelan dima, guztiek arazua garrituko da. Adibidez. Bestie, esaten, lehen izan hona baina bat zordin, urru botortzean da, grabakiko gula, beharek zeko horra, bozezko horra. Nik uste nien, langilik, june, erabakitzen, beharek zeko horra bat onpare buruatik. Normali, beste batzu zitzen osea, harik duten enpresa batea, da zatien nik, horra horrein, dirutan barri jo. Eta punto pelota hori guztiak ez da ginen badatzen da. Ez ziten nahi hori onto hidutzen, normal ez dela pintzie, o urun gotortzean behar egin doktora zek hartzona da, sueldo duine bat ima, ni uste nire sueldo duine nintzen izan markun, berrota mamos, irutamar, etzaiten. Zuentzat irutamaren, bestintzat kusio ergoia, osema da, hori nik nahi mazula, itziteo nik zaten, gure errekiren berrota mamostetik, Berrota guztetik irutamar arte, irutamar guri asko txurik zerura. Ni mani gure erantzuna, zuen manezun zogiek, zuena. Orduan, bosketango, 1000 dia. Bai, nik anei galdetu nahi gizoke, izango taldik osatzeko zehentasunen hau dela, horregatik diela soldata hauek, horregatik ibiltzen zizuduna soldata hauek. Zei EAJ-an zerrendak osatzeko zer dizute? Diru eskaintza horren arabera? Taldekirik Nik hori ez dut esan. Nik hori ez dut esan. Eta hori ez dati pentsatzen nahi baldin duzu, baina ez nahi zartuko. Esan ez dut taldik osatzeko zehentasunen hau dela, da horregatik. Nik esan dut soldatan mugatzik jende bat aurkezteko limitik jarri lehikela, eta ez zaten lehen nintzen. Punto. Hortiken beste horra akuti nahi baldin bazu, punto. Vale, venga, bosketa eko da. Emendakinen aldeko botu. Kontrako botu. Abstentzioa ez da onartzen. Adibidez, nola ez da onartu, oin buskatuko dugu, lako eguneko lan zerrenda nogarren puntu zauna, esaten da, bai langilei eta bai korporaziokoei soldata igoera hori. Aldeko botu. Proposatzeana da, urtarrien batetik ekainak otamanea, 2,5 igoekin. Bai estatutu, bai estaduek eta baita Eusko Jaurlaritzake onartu ditulako igoera horiek.
justu iruditzen azkoitin zelako 12.000 ez dela iatzen ezpan herri baten korporazio urtero 300.000 euro gastatzea, baina langileen soldatan egoeran alde gaudenez, bai ez gobertuko bozkako. Bueno, perdón, bozketa egin da. Alde botoak? Kontrako botoak? Abstentzioa? Onartuta gelditzen da. Osgarreko puntun, kreditu transferentzia bidez kredituak aldatzeko bat zenbakiko espedientearen onespena. Honek hartzen duna da, 55.000ko kreditu transferentzi bat, kentzereu 55.000 hauek kentzekeu bazarteko poligonoko asfaltatze lanetatik, publizizun esplikauzan bezala 2018 onartu zigun esprit diru laguntzie, eta orduan 2018 partidilla sortu izan. Eta hori nola izan zen, aurrekontuia bukatzen eginen garazen, eta guk 2019 jarri genduen partida osue, gazto osue. Orduan nola 2018 gazto zati bat jarrik edo, horrik ustea sobra bat daula, eta orduan hortik hartzeiko 45.000 euro, eta jauzoroko pasareli egon dien ez usteku zehaiteko 45.000 euro hartzeiko. Buruz, bai. Nik hauske pare dago zetxo komentatzeko. Aldarri izango zen, jauzoro eta Altzibarko pasarela dugu. Minuto xixen, zinen zen horren azieria. Horren hori bertan, hotek nerazu gogoa antzematea. 3 aste geruo, horra zuzendaritzak idatzi sartzeu, horraren epie, etetea, eskaguz. Udaletxin dauke, urtarri bezazio izan zen. Horra bukatzeko, epie, biledeterriko zela kontun hartuta, agi ise, martzun, lehenua maostak izin bukautuen bertzula, osea, jata honetik bukautuen bertzun. Udaletxetik txostena berandu entzeruzako. Horri bukatzeko epi baino, etetiko baimena emateko txostena berandu entzeruzako. Zer dixutatzen da? Bestalde, ez dugu bezalez. Honen berri aurreko azkin izendan egintza batzorten dut. Ez alde nire informazioa ez. Kreditu aldaketa ere, oasun batzordean, egintzen informaa horretik erabatzekitzeko eskatu zen dut. Zuen kudeaketien, kasu honetan, eskazia izan dela ibiltzago eta beste zinegotze zentzako errespetu faltia. Herritarrain zezan ez. Zer bukautu bertzun gora bat, barruko barne arazo bat datiken, bukatzeke dago, eta gainean, laetu uste, konstruktorie eta horrak idezizue, indefentzizio bat. Ze epetan dugu gorde da. Hasirako bileretarikoa, etetie unesten daniken ez dakide, badakibe, akaso hau zemantzagoen, baina horrek ongontzeko, herritu aldaketik gaur gote, horrek gaur egin. Zu izan txie, gara ikusten nintzen. Gai honen ingurun, kudeaketa oso eskazen, inklusura iruditzen zen. Bueno, lehenik eta baina izango duen, gu kreditu aldaketiek presentau dugula, gu, geu, milintzet, entera hortzen momentu, lehenengo momentu. Eta baina, justu, aurreko unien esan ziuelako baina, nobeko hemen zurra bat bat zegoela, eta hortik erabilinik izan. Hortik erabila, egintzizat oso gai teknikuk dila, teknikoki erantzun berreko, ez politikoki. Orduan, transparentzixe, dano ez dute. Dano zeuzken duten dekretu hosek, dano zarri duten ez bukatzen zin, noiz ez zin bukatzen, eta zer, gu jarrekin edekizio bezala, zute berdin edekizio. Zer bezala zuen zera, teknikoki dago zeuzen. Teknikoki entzun dut zuen. Politikoki bizeko da izan dut. Teknikoa, arazue botak inen dala da hori ez nahi zuztatzen. Hain naiz fetxaki. Baina ez fetxak tekniko kontrolatzen du, gu politiko ez dira kontrolatzen. Baina txeko tekniko duzu kontrolatzen dut usteraz, esan ere tekniko hankizantzen hori moa ezak ez da pasatzen? Lehen ikusi berko tekniko
aipatu, gu zubi hau burutaldin mentasun bezala ez dugula sekula ikusi, ez baitugu gai honetan inoiz herritarren premiazko eskaera egin zuen. Loreako ego bailoak, herriko ibileko berritzeak, horran egotza harriak jaizteak, hainbat eta hainbat zinadura jaso dituzte eta herritar askoren babesa nabarmena da. Baina zubi honen konturik, ez neuk eta ez nire ondokoek ez dute sekula ez irakurrik ez dintzen. Beraz, udaletxea herritarren eskakizun eta beharrei erantzuteko dagoela kontutan harturik, eziko diogu obra hori gure baiezkorik. Zalan beharra dago bestalde, hemen gertatu dena katzau gerta ez egin, gure taldeak, foru aldundiko kotak eta gure herrikoak parteratzea eskatu zituela, eta 2006-2007ko horrekontuetan partida bat jarri zela. Baina azkenik ezer egin gabe berriro kendu zuela eta bere garaian egin beharreko lanketa egin bazen, ez zela orain gertatzen dara gertatuko. Lanketa hau Gipuzkoako beste herri askotan dagoeneko egina dago, baina hemen orain ere atzetik goazela egin. Dena den, proiektu aldaketa hauek beti esango izan dugu zeuek nahi edan erabiltzen dituzuela eta gehiago osoa izanik ez diozuela beste taldeek esango dugunari jaramoni egiten. Eta hemen dakartik duzue beste adibide garri bat. Gu hemen eta orain zubi honetan egin behar den geometria aldaketa eta horrek dakarren diru kopuru gehitzea oskatzen ari gara, eta zubi hori atzibarren dago atzotik, beraz aurreko hauteskundeetan bere bozka ematuten Azkoitiarren eguneko 50.000-ari burla egitea dela iruditzen zait, eta errespetu falta altia ez eta horretik ez oskatu duela. Onartuta gelditzen da. Seigarren puntuan, resulta aurrekontuari buruzko informazioa gero, enpresetik eta osatzen punteila, eta zenbait deklarazioa batzarra bat perbertzio mailenetan. Eta zazpigarren puntuan galdera dugu. Batigo da, masikatzen erten duen notizidaten bueltan, batzordetan zero zaikoak eta Gloriako teklako etxi buruz. Notizioetan aipatzea bizinak etxeak ezkuten ditula. Ez da zuen gaur itxura nintzen nagozi. Bizikagun batek, etxejabe batek, etxejabe izen barukun batek, kezkauta gorrak erotu edo bideoetu batzutan, izan modu du, esan dizu udaletxeak etortzeko, udaletxeak etorri da, esan dizu bizizan egoteko, eta ez dizu egin argitzen, ze pasatzean etxe hori. Aipauz egiten bai, arazo tekniko bat zuzen duela, geixi hori ez da esplikau, zer da arazo tekniko hori, eta behakin nahiko benuka alde batetik arazo hori bezun kontzeko horre ikuspena da, eta bestalde, abertitxak errespetako bat dina ez, eta azkenik nik uste interesa hauek eta herritar dana eta batioa interesa hauek, lehenengo eskuko notiziek ikutzen eskubide bat duela, eta informazio hori, ez, enatzeko. Ados, informazio hori ikutzeko eskubide duela. Barroko gana? Zer? Barroko gana? Segurreko gana. Arazo teknikuk zein dien, ze fetxaletiko dien, nesazeko dien, proiektu noiz osakoan. Horren hartu dena, bideza du. Gu, zuikena izan bezala, bidezan aurrik handela izan egin ditu. Eta erantzunen ofiziala nagoa, apirin irutik gaur. Zuk egin dezun jokera berdin egin dugu. Herritarrak eskubidea dana euskurtako, ordo dena zai daudelako, etxak atxatzen egizilako, helengo gora berak dioet eta herri gontzalako, azaginalako teori eta guri, esan digu, komunika ofizial bat, konseilu eta hola apilin iruen, iztezan, eta esan duguna, zertan getitzen dut hori. Baina, zer izut, baietz, arazo dutela, eta izan dut. Zuk egin duzuna, zu baletxin, urduia bitezagin dut. Ziker, esan dago egin dut. Ez da galdera.
perdón.